Bizilagunen eskarixak eta urbanizazio lanak tarteko Zubieta kalia, Bergarako Zubieta kalia, behin goixoetan izan dugu izpide, Goiena telebistan. Gaurko honetan be ona etorri gara, baina gaurko honetan Zubieta kalia berare historia ezagutuko dugu. Ugutz, Basauri, arratsaldeon. Arratsaldeon, Txemi. Zubieta kalia esan dugu hemen geure atzean dagoena, hementxe hasten da, masterreka bukatu eta Zubieta hasi. Herriko, erdigunetik edo pixat aparte dagoen kalia da, esan behar da, kale historikoa dela benetan, ezta? Bai, eragin handia eta gauka gainera zer ikusi, importantzia garrantzia handia izan zeban, batez be, Bergarako hiribildua sortu zanean, 1278 urtean, berez bi elizate zeren, zeban San Pedroko elizatia eta Santa Marinakoa, eta Oxirondo Santa Marinakoa eta bestiakoa. Eta hiribildu horretan, hasieran ez zeban parte hartu. Dana dela, oso kuriosua da, nola 1305 dokumentu baten jasota dago, oinatiko kondiak, jauntxuak, turkauza bala morroi batzuk, soldau batzuk, erregiakin, eta erregiak horren ordez, emosotzan, honen patronatua, Santa Mainana, Antzolako Usarrakoa eta oinatiko elizana bai. Eta tartean, denbora baten izan zian, oinatiko lurrak, nola bai esateko? Bai, oinatiko jauntxoan lurrak. Gero, pentsatzen dut, zadostasun asko ikoko zabela, bertako biztanleak, eta itxa mende bat berandu hau erabaki zeben, parte hartu zeben, Bergarako udaran parte. Bergarara batzia, nola bai batzia. Usarragare parte hartu zeba. Eta Oxirondo gune honetan, nolabait Zubieta kalia berazan, kale nagusia, ezta? Herriko edo Ausuneko kale nagusia. Bai, berez, egitza da beti kontroversia auki izan da bela, eta bai izan kale urbanizautako, porque berez Oxirondok erate zeben, hainbat baserri eta nekazal inguruko nahiko bananduta zerenak, baina hori bai, hemen kale honetan konzentratuta zeren eta horren lekuko ondiokan badauz hainbat etxe, inkluso erdiaroko Bergarako nahiko aipagarria dian etxe bat baino gehiago. Gero joango gara, etxe horretako bat ikustera. Hemen beste bi galdera gutz, batetik trenbide zaharra, hemen hasten zan bidea, ezta? Hemen ikusten dugun aldapa hau, zan trenbide heltzeko modua. Hori da, bide hau, egitza da, 19. mende amaieran, 1828an, Baskongados trena, zetorrena maltzagatik, Soiana Zumarragara, eta geroan aukeria zeban, Renfeko, Madri-Irun hori hartzeko. Eta, estazioa ero geltokiza, kuk beti goiko estazioa moduan ezautu dauna, horre igotzeko hau zan, eta, karo, distantzia gutxi zan, altura handisa dago. Eta esate zoten zala un matakaballos, ez? Ez baldin behar fizikoki pizkat ondo, igotzi hau eta maleta pixuakin nahiko desatzen gina zala. Baina gaixo galduko dela trena, ez da? Trena izango zanean, ez da gutxi. Zubieta dako izena kaliak, eta han urrintxo ikusten dugu zubi bat, hori da, nolabait kaliari izena emoten xauna. Joango gara erutzara? Bai, ederto. Guazen bagut. Gutz, heldu gara kaliari izen emoten xauen zubira bertara, eta bertan, beste hainbat kontu aipatuko ditugu, hasteko eta behin, kalia zubisa hartu, eta beste aldian dauzen, eraikin historiko honeik, ez da konta ikustu, ze eraikin dia honeik, edo ze garrantzia dakoi? Hori da, lehen da bizi ez, zubisa ze garrantzeko izeban, eukita kontutan, Oxirondo errekan ibaiaren bi aldetan daola, ez? Kasu honetan, daukagu etxe handi eta etxe txiki, ero Laureaga jauregia, Izagirretarren leinuaren jauregisa, 16. mendekua da, eta etxaundi izena ez dauka bakarrik tamaina handisa daukalako, hasieran txikina bazan, gero handitzu zeben, baina bebai da, bertako jaunak zeukan poteria. Oinatiko jaunak, emosotan poteria jurisdikzioana eta Santa Maina Elizako giltzak, digamos. Eta ero oso kuriosua da, albuan daukan etxia, beti danok pentsatu izan dugu, hau zala palazio nagusia, jauregi nagusia, eta bestia zala, horren langileena, ero ez. Baleke, hau zarragoa da, erdiaroko amaierakoa da, Usondo etxia, eta Usondo hitza be, batzuk esaten dabe, Oxirondoren laburdura dela, ez? Eta hau bere jatorrizko erena zala, hau da aurretikoa eta gero bestia.
hemen hasi zian eta gero pasau zian handira. Baliteke. Zubi honen gainean gauz, esan behar da baina, zubi hau ez dela hain zaharra. Eta horren arrazoia, errekia bera da. Izan be, ustute buru uste bat baino gehiago mundauen errekia izan dela uholdiei eta dago kizan ez, ezta? Bai, hori da. Berez, zubi hau berriztuta dago, jatorriz dokumentauta dago, 16. mendean bazagoala zubi hau, baina egisa da, egun honetan, jaso izan dugu, gure jasak nahiko gorrak izan dira, eta historikoki Bergaran jasota da 16. mendetik izan ziela, aurretik ere, baina 16. mendetik gaur egun arte, baliteke 1824 urtean, San Martzial egunean, ekainako 30, egon zala ekaitz terrible bat deba arruan, eta Antzolan kargau zeban asko, gure baiara deba baiara zuan, eta Bergaran kriston erainak zeban. Eta nola ez, auzo honen ezaugarri nagusi bada, ibaiaren pega-pega garela, ez? Eta gero errepidia. Ez dugu aipatu, baina erregebidia beba izan. Eta horre bere garrantzia dukan. Bai, oso garrantzitsua da erregebidian parte hartzia. Orduan, 1834 urte honetan, Antzolan udaletxeko lur eremuan 4 metro terdi gozan. Jende asko aurretik eroan zeban. Gurdizak igual, zaldizekin, astuak eta ibizak eta dan aurretik. Eta balike bakarrik Santa Marina parrokian parte zianak gisa 20 pertsona hil zian. 20 pertsona hil izan da. Bai, eta Baiara osoan, ia 70 piku isa 80 gorpu agertu zian gure Baiarakoak deban, topau zituzten. Kopuru oso, ambisa. Bai, oso bortitza. Eta hori bakarrik, errotak aurretik eran zean, baserrixak. Etxe horreipe pentsatzen dut, etxe barrixak izango diala. Bai, ez duke zer ikusirik orduko etxiekin, baina errekalbuan zeren etxe bizitza danak aurretik eran zitsuan. Benetan, izan zen, katastrofikoa, totala. Aipatu barri dugu ugutz, Zubieta kalia erregebidia be izan zala, gainetik pasatu dugu, baina horren baukan bere garrantzia bere gara izan. Noski, claro, erregebidia izatea, suposatzen dau, baiz etortzen den jendia kostako bidetik, ero Bizkaitzik eldetatik jeitsi eta Bergaran sartzeko hausan bidea, eta irtetzeko bebai. Gero bebai, nebazinoan, askoitxas peitzira, igotzeko pasu hausan. Orduan, toki pasu importantia esan eta derrigorrezkoa. Eta horren laguntzen hemen garatzen baita, ez da, kalia bera? Hori da, karo, ez bakarrik merkatal produktuak mugitzeko, eukikuntutan Bergarabe merkatari gune garrantzitsu bat zala, industriale bai. Orduan, produktu horrek salerosteko mugitzeko eta garraio bide horrek behitzen da bena da, errestu beste gauzatuk, modak, ideiak eta beste modu batzuk, ez? Merkantzia bakarrik ez zela garraiatzen batetik bestela, ez da? Eta ere ez zela merkantzia bakarrik pasatzen kale honetatik. Hori da. Eta bengoazen berriz denporan aurrera ikia, 20. mende hasierara egingo dugu, futbol kontuak eta futbolak ipe, badako, Zubieta kaliak ikusia. Bai, kirolan inguruan be bai, egisa da, espazio handiza ez dagoela hemen futbol eseli bat egoteko, ez? Ezoken beren futbol eseli propizua, baina 20. mende hasieran, futbola garatzen hasi zanean, bai Bergarak eta bai Zubietak, lehenengo Bergarak zeukan talde bat zala shooting club, ez? Ostikoketa, futbolai deitza jakonean, kurioso, eta gero hori disolbidu zen, zukelako futbol zelaia Torrekua ingurunean, trena inzanean Basko Nabarrua, eren instalakuntzekin futbol zela hori kendu izan. Baina hortik urte batzutara, 20. horri inguru hortan, berriz, montun da benez, sortu zian bi talde. Batzan, hiribildukua, ez? Eta gero zan, Usotakua eta Zubietak zeukan hor indarra. Eta ditzen zan, Aberri. Aberri taldia. Bai. Deitzen zan, segero aldatu iperroki baita? Hori da. Aberri zan Zubietakoa eta inguruko auzuak batzuta, eta gero hirikua zan, esango da, askatasuna. Askatasuna ditzen zan. Gero be diktadurak, Primo de Riberan diktadurak intzatzen aldatzia, eta askatasuna bihurtu zen elkartasuna, eta Aberri bihurtu zen aurrera, hori da, lehen ezaututena, hori da, aurrera. Beraz, futbolak ipe badakola loturia. Bai, eta ez hori bakarrik, baizik eta Zubietakoak, jolazte zela zan B kategoria batero, baina oso talde aurreratu azala, eta gerra motozatzala hiribildukuei, ez? Hirikuei, bai. Hirikuei, hori da. Eta hori, bukatzeko denporan atzera ingo dugu berriz be, eta Bergarako etxe zaharrenetako bat ikusiko dugu hori be, hemen Zubieta kalian dagoelako. Hori da. Guazen barrutza. Vale.
Ba, guk esan duguna hausen, ez da? Ez dugu esango Bergarako eraikinik zaharrena, bai zaharrenetaikua, ze urte inguruan gabitz berbetan, gu? Ba, Erdi Aroko amaieran. Eta daukana berezitza da, Erdi Aroko etxe bizitza domestiko urbanua dala osua, eredu bakarra eta oso aipagarria da. Berez, ziarejo ero harri landuzka zer, bueno, indo dago, eta bai ikusi alda, ez? Oso gutxi aldatuta dago, zarrelian bai ikusten da arko jibala ero, ez? Dago pizkate aldatuta, dendia itxeko bere momentuan, eta gero, nola ez, Erdi Aroan argitasun asko sartzen da, dauzka eskerreko lehenengo solairuan aterata, ez, lehio hori. Dana, bai oso eredugarri da Erdi Arokoa, eta benetan uste dute jende asko ez da bela ezagutzen Bergaran, ez? Hori da, ben dagoela, ez da Zubieta kalean olako eraikin bat dagoela. Eta bebai gora ipatu, dagoela justo, Zubieta Zubi albuan, Usondo eta Lauriaga Jauregi albuan, eta hau konjunto, etxe bizitza eraikuntza honen talde hau oso berezia dela eta berezia dela benetan gerturatzea, ez? Hori, balio historikoa dako negune bat dela, ez da nola bai puntu konkretu honek, ez da dakola balixo hori. Ba, ugutz, hori, eskerrik asko, gaurko honetan Zubieta kalean inguruan salpen honi danak emutiarren. Akaso, Bergarako epai, Bergaratik kanpoko ekain beste ez, baina ezagutzen ez da behin kalia, baina zer esana euki, edo ze kontu behintzat, euki badakon, ez da? Eta horregatik, zuei, baina bebai ez bakarrik Bergarakoak animatzeko, baina kanpoko ero baiarako jendea be gerturatzeko, ez, eta bueltatxo bat emateko.